Martin Garitanoren elkarrizketa eta gero, egunero bezala, agenda daukagu, bi arroso potolo datorrena ez da, kanpainako azken eguna eta ikusten da azken txanpak, gogoak daudela oraindik gauzak egiteko eta ospatzeko. Asko izan dira azken egunotan egin diren ekitaldiak, baina biharko eguna benetan beteta dago. Hori da, eta hasteko Donostian ekitaldi nagusia egongo da, Konstituzio plazan, arratsaldeko 8:30. Pasaian, Trintxerpeko Serafinez Naola plazan, arratsaldeko 7:00 ere izango da ekitaldia. Bilbon, 7:30, Plaza Barrian. Hiriburuekin jarraituz, Iruñean, arratsaldeko 8:30, Labriten izango da ekitaldia. Gasteizen, Matxete plazan, afaria egongo da, gaueko 9:30. Bergaran, arratsaldeko 8:30, San Martin plazan izango da ekitaldia. Itxasondon ere, herri afaria egingo dute frontoian, gaueko 9:00. Oreretan, arratsaldeko 8:30, Foru plazan. Astigarragan, Joseba Barandiaran plazan, ekitaldia egingo dute 5:00. Usurbilgo frontoian, arratsaldeko 7:30. Oñatin, 7:00, plazan. Zestoan, ekitaldia eta afaria izango da plazan. Aizarnazabalen, plazan ere, arratsaldeko 8:00 bilduko dira. Hondarribian, arratsaldeko 7:30, Gipuzkoa plazan. Idiazabalen, kanpaina mailerako afaria egingo dute gaueko 9:00. Orendainen, gaueko 9:00, afaria izango da Eltxo elkartean. Urduñan, ekitaldia egingo dute Foru plazan, arratsaldeko 7:30. Arrigorriagako Argala plazan, arratsaldeko 7:30. Ugaon, Udaletxeko plazan, 8:00. Etxebarriko Polikiroldegi alboan izango da ekitaldia arratsaldeko 7:30. Abadinon, Muntxaratza auzoan, 7:00. Iurretan, Azkondo kalean, arratsaldeko 7:00. Arratsun, herri afaria egongo da gaueko 9:00. Durangon gaueko 9:00, Andramari plazan izango da ekitaldia. Erandion, Jado kalean, 8:00. Ortuellako Otxartaga plazan, arratsaldeko 7:30. Abanton, 8:00, Gallartako Kulturetxean. Turtzio zen, arratsaldeko 4:00, Laparaian. Elorrion, Gernikako Arbola plazan, arratsaldeko 7:00. Alonsotegin, arratsaldeko 8:00, Andramari plazan. Lezaman, Hilario Astorki plazan, 8:00. Sondikan, arratsaldeko 8:00, Trikipoteo herriko plazatik. Arrietan, frontoian, arratsaldeko 7:30. Herriberrin, Udal plazan, arratsaldeko 7:30. Saraitzun, Eskarotzeko juntetxean, 8:00. Ziordin, plazan, arratsaldeko 7:00. Bakaikun, plazan ere, 7:30. Berti Zaranan, arratsaldeko 8:00, afari ekitaldia izango da Legazan. Olastin, 9:30, frontoian. Aezkoan, arratsaldeko 8:00, Aribe juntetxean. Ultxaman, 8:30, Lizasoko elkartean. Imotzen, gaueko 9:00, Urritzako elkartean. Laudion, Portikon, 9:00. Urkabustaizen, frontoian izango da ekitaldia. Zigoitean, gaueko 9:00, Etxebarri Ibiñako biltokian. Zuian, arratsaldeko 8:00, Bilduren egoitzan. Amurrion, Bilduren egoitzan, gaueko 9:00 ere. Horiek izango dira bihar izango ditugun ekitaldiak, eta gure aldetik gutxi gehiago. Ondo izan eta bihar arte.